Mojojones sorkalde. Gure etxian, mojojoiak dira muskuiluak, mejilloiak. Gure aitak eta gure etxian beti mojojoiak. Zer dago gaur? Mojojoia tomatiakin. Eta hemen, kurioso da, zegartzen dira errezeta batzuk mojojoi bezala, mojojones estilo basko, mojojones sorkalde, eta ero badaude mejillones a la vasca, eta eren mejillones cabretones. Orduan, baina berdina da. Jakin dezen zuen, mojojoiak eta muskuiluak berdina direla. Orduan, nire txia maintzat, Orduan, sorkalde, hau, asmatu zuena zen Jose Maria Busca Izuzin Mastian errezeta bat, Carmen Agirre, eta honekin sari bat irabazi zuen. Konkurso de amas de casa de San Sebastián, deitzen zen hori. Eta segatik eman zioten, errezeta azkarren egiten zen errezeta omen zen hau, baita jaki kompletoenera izan zen baita, esaten zioten, gero sapore hobena izan zuen platera izan zalako, merkeena eta animalia proteina merkeenak zituen platera izan zalako. Orduan, ez dauka inungo komplikazioik. Ingo dituguna da muskuiluak aurrena, ur pixkatekin, hemen daukadan ur honekin, irekingo ditugu, kasuela batean. Gizu hemen ura irekiten jarriko dugu. Eta gero ingo duguna da, muskuilua bertara bota, eta behin irekita daudenean, erramu oztopare batekin. Irekita daudenean, ingo ditugu, ireki eta haragia daukan erdiak gorde ingo ditugu. Beste kasuela batean, jarriko dugu hemen, kipula bat, baretxuri atal batzuekin erregosten, da honekin saltza bat ingo du. Saltza hortako erabiliko dugu gero, ardotxuri pixkat, tomate birrindo botako diogu, tomate purea jartzen du moduen errezetan, eta ero hemengo ur pixkat. Eta hemengo urarekin arroz txuri bat ingo dugu. Baretxuriarekin da perresiarekin arroz txuri normal bat. Baina erabiliko duela muskuiluan ura. Orduan muskuilu sabore potente izango du. Zer baino lehen, kipula jarriko dut erregosten, baretxuri atal pare batekin. Eta ikusi zuzue, hau be, premio eman ziotenean, dana dauka, Merkea, koxoa, azkar prestatzen dana, eta azkenian, niko janari kompletu ero dela esan dezakegu, hemen daukago arrozakin zerealak eta sartuko denituzke kukerrezeta hontan, eta gero badauka baita proteina, oingo kasuan, muskuilu bezala. Eta muskuilua bakizu horre burni asko dauka, orduan aurdun bazaudete, ero kirolarientzako eta oso interesgarria dan jaki bat muskuiluak. Baina nik ez da, garai batean, izaten zian hor pixkat arazoak ez, segun nola jasota zeuden da hori, baina gaur egun nik uste muskuiluak eta kontrol handia, eta beldur gabe jan behar dira. Eta garai bateko osagaiak erabiliaz, oine, uste Bilboko jaiak ziren bate parean, ero hor Biasterin, hauardian egin da txapelketa bat. Eta da, pintxo txapelketa bat, baina erdiaroko pintxo txapelketa bat. Ze esan edo horrek? Ezin zela erabili, 1400 aurrera, o 1500 urtetik aurrera, ekarri zian, Ameriketatik eta ekarri zen hainbat osagaia. Hau da, ezin zian erabili ez tomatea, ez patata, ez artoa, ez piperra, ez holako, ez da izan bat, ez da hamburguesak, ez da ketchupa, eta horre txapeldunak ibili zuen errezetan, dana bertako produktuak, noski, bertako arduan ospina, hori Errioxa Alabasakoa, eta irabazi zuena izan zen Juan Antonio Gómez, eta pintxoaren izena zen ama, pelota. Juan Antonio, pelota. Nietzat dago edia muskuiluak amatxoren erara. Denak hemen 10 puntuak irabazten. Hola, edo zinek irazten, tramposo. Niko ni bai botako niekela hemen kipulakin hor pipermin puntatxo bat. Pipermintxoa botatzen diozu hor, eta muskuiluakin pikantia oso ondo eskontzen du. Ni behintzak gustatzen zait. Ni izan pikantiak holako gauzetan denian,
lehenunean nik uste nuela munduko patata tortilla gozoenetako aite nuela, bikotean bitartez ikasi dut, eta Alberto bereikan errezeta da, pipermina botatzeio, pipermin puntatxo batero, pare batero, botatzeizkio patata kipulakin erregosten dagoenean, ara botatzeizkio biru olako pipermin, kaienak, eta ematen dio bere puntua, patata tortillai. Hemen irekitzen, lurrunetan, usai potentea, etxian inoz muskuioak ero egin baituzue, gustatzen zaio nahi ondo, baina zaio nahi gustatzen, hau Belgikan zen, janari tipikoa. Patata frijituekin kalean oso ohikoa da muskuioa jatea. Beste minutu bat utziko diotone, eta listo ongo da, gero bertan utziko ditute epeltzen, eta izango da hori, jutea irekitzen, banan. Ura atarako diet, eta ingo gana da, urro hortan esan bezala, urro horrekin, arroza eta saltza hau. Ez daukala inungo komplikazioik, oin kipula ondo erregozi, berakatz atal pare batekin, eta listo. Eta errezeta zaharretan gehienako lan dire. 4 osagai, gare batean gainean izango zituztena, besterik ez zuten izango eta tripa bete, altzan moduan. Eta kasu honetan, muskuioak, gero arroza jartzen diezu onduan, eta batekin ero bestiakin, plater merkia, eta tripa betetzeko, Guk aurten behitu, egin behar ditut hemen txorienen. Aurten hemen di pasadu udara, eta hainbat ondartzara umekin, da ondartzan aretan da aspertu, eta arroketara eta hainbat egunetan jungara, eta ibili gara lapak biltzen. Jana dituzu inoiz lapak. Nik akordoan bauka da, eta bere garaian, da txikitan da lapatan da ibilita, da baina janda sekula ez, da gura handik eta entzun da, saltza berdian, eta garai batian jaten ziela, eta hemen ez da horren beste ohitura, baina Asturiasen eta Gran Canarian eta horre Kanaria Ruarteetan ohitura handia daukate lapak jatekoa. Labian baita aite dituzte, holan baratxuri eta perresil pixkatekin. Eta guk, aurten umeak hartu, laban hartu, gaina, azkenengoan hemen moztu nintzen, lapa hartzen, labanakin. Eta ibili gara, eta horri ibili naiz etxean esperimentuak egin, saltza berdian jarri ditugu, paellan jarri ditugu, eta nola jarri ditugu baita, saltza berdian, abai, gero inuena bestatean, saltza berdean initunak, sobratu izien pila bat, eta inuena da, urrengo gunien arroz txuri bat, gaur ingo dudanen moduko arroz txuri bat, eta arroz txuri horri, saltza berrian zeuden lapa horiek, gehitu azkenengo momentuan, orduan geratzen dira, horako risotto antzeko bat ateatzen da, blokeatu indut, horako risotto antzeko bat ateatzen da, eta risotto xamorra eta lapan zaporea hundiakin. Zaporea oso gozoa daukate, baina probatu dituzuna badakizu latpa pixkat gogorra diolan txiklosoak moduan, baina, nik bikotia da alabai da jarri eta jan dituzte, burrukan aberzeinek gehiago jango. Eta egin ituena, hori bai, saltza berrian patxar pixkatekin, eta lapa esan dakua, testura aldetik eta ez dira beste munduko gutitzi bat, baina ematen dioten zaporea, arrozari, eta saltzari, ikusgarria, ogi osoa jateko moduan. Ingo dana da, hemen ura badaukat, orduan, behar dana da, oso berri itzaldu. Litro erdi gutxi gora era hor 250 gramo dauzkate arroza, orduan, litro erdi pasiak ero botako jote bere ura. Iragazingo dut espada, zerbait bizarren bat erortzen bada, txikina batera usteko.
Ba, gutxora da, 600. Bada. Agor. Hemen, toki pixkat ingo dut. Eta arroza martzan jarriko dut. Ze beti sukaldian aldala, gauza martza dauden bitartean beti zerbait iteko izan behar da. Orduan, jarriko dut kipula erregozten bitartean arroza egiten, eta gero ongo naiz, oie biak egiten dien bitartean, hauek haragia kentzen. Baina aurrena, bi gauza martzan. Ze bestela, haragi guztia hor atatzen ibiltzen gara, eta gero, arroza bindi falta zaigu. Itxoin behar arroza iteko. Aldala, beti, denbora gehien behar duten errezetak jarri horiek egiten, eta gero, bilen bitartean, june egiten nolako gauzak. Gero, solomo bat agian ogi birrindutik pasatu behar bagenuk gero, aurrena saltza gero jarri egiten, eta gero, bitartean, solomo bat june ogi birrindutik, gero arrautzatik pasatzen, ero dana aldakoa. Oliba olio txorrota daun bat, goiarakadak ez galdetu, hor badaude sukaldare batzuk, 5 goiarakada oliba olio, nik ez dakiz badaude, nor? 4. Goiaraka bakoitza 13 gramo. Ideia bat iteko zuek, kutxura, oliba olioarekin, Irinara izango bazan, 15, 20 bitartean, goraino baldin badago. Eta hori, etxeko Andre askok eta Amona, eta itxona Amona asko sukaldean ibiltzen dienak hola iten dute dena. Goiaradaka, eta honen generaziokoa garenak, gabe, ez dakit, pixu gabe, ez gara moldatzen oso ondo. Bueno, olioa, hemen arroza pixkat erregoziko dut, eta ero, salda. Beti aldala salda beroa gehitu, Eta, ez da, potente egia igual dena ura bakarrik, ez da, ura baita gehitu. Bueno, arroza, muskoiu zapore aukiteko. Baina ereinotzan usai badeuka honek, ereinotza gustatzen ezan nahi, nio, zer da hori? Venga, perresilla ondo, bildurra be, perresilla. Pixkat ondo erregozi. Baratxuria txikitutua bota diot, baina etxian baldin baukazu jendia, baratxurian saporia bai, baina gero baratxuria aurkitzea zaiona gustatzen. Hemen badatruko hon bat, erriti moztu, ero pusketa hundi bat holan pixka golpe batekin sartu, horrekin egin arroza, eta ero gainean geratzen da pusketa hori baratxuriana, kendu, eta horre ja, eman dio arroza ikukan nahi gendun saporea, baina ez da ikusten. Bueno, gatzik ez dio botako honi, ze bakizuen muskuioak berez ja gatz pila bat botatze dutela. Orduan, probatu ingo dut, ez para, baina nik uste dut ez duela beharko gatzik honek, Fenomeno. Eta hurik besti botako, ondo dauta, zaporez. Kipula erregozten, eta hauek atatzen besterik ez daukatoin. Utzia zue, arroza egiten jungo da, ni muskuilu guztiabek hemen garbitzen jungo naiz, eta buruko mingei ez dizuet eman nahi, pixkanaka oitzen jun beharko zaite, eta horreneko egunean kamarak eta oporretatik etorri berria daude, eta aitortxo gaixua hemen lehengo egunean, mate madiotoin, 20 minutuko hemen txapa, bihar bajartuko dit, eta bihar hemen nahi dugu bai. Orduan, esan dakua, 20 minutu arroza egiten, eta arroz hori inda dagoenerako, nik ja muskuioak ateate izango ditut, eta kipulau inda izango du. Orduan gero ingo duna da, horra muskuioa gehitu, arrozakin, ardoakin, parkatu, eta tomate purearekin, eta ikusiko zuen, ze askarriten dugun, plater goxua. Kipula, ze ondo erregozita daukat, arroza itzaldu indut, ointxe justo minutu bat itzaldu dudala, eta hor tapauta utziko dut. Botako jot hemen goiarakada txiki bat, irina, eta honek, baingo diguna da, gorputz pixat ematea gure saltza honi. Tomate purea, den gaurrena
bakizue, irina o bexamel bat egiten duko, saltza bat egiteko erabiltzen duzuenean, irina ondo erregozi behar dela pixka. Koiarakada pare bat. Tomatea. Eta ardo txuria. Hone, irekin aldi bat. Eta honi punto oso hone ematen dio listorrak. Listorra ere oso ondo geratzen da. Ze pasatzen den gaur hemen listorrakin. Usaia, ondo iten dugunan, lan ondo iten dugunan seinale. Listorrak eta hemen dikoten badie, zerbait ondo iten dugunan seinale. Hau pixkat hemen irekingo dugu, eta hemen alkohol guztia lurrunduko zaigo. Eta gero, gehituko diogo, ur pixkat. Eta, ikuste duzue, hau izango zen, saltza marinera bat gutxi gora era, perresila botako dio bertan, taka, bildurra da. Jetxi. Eta gatzik ere ez dio botako hemen, muskuiluen ura bota diot, eta lehen arrozai puntu hona eman dio, beraz, nik uste dut. Eta oin hemen, banan-banan, txak, botatzen jongo gara. Irekin aldi bat emango diogu saltza honetan, eta egin esan, hau, bihar gaur baino goxua egongo da. Olako saltza kontu guztiak eta urrengonean goxua egoten dira. Eta oin hemen arroza daukagoela biztan, beste notizia bat aurkitu dugu hor. Azti dira, hemen pixka kontzientzia nundi datorzen produktuak eta jendia edo zer gauz ez dugula jaten. Eta Frantzian eta Italian da dira derrigortzen pakete guztietan. Irinanak eta arroza edo pasta edo danalakoa bere jatorria, zeinan jatorria. Eta derrigortzen ari dira produktore guztiei hori jartzen. Txinarrakoa bada, Txinatik ekarria dagoela, estatu batuetatik bada, estatu batuetatik, eta Tailandiatik bada, Tailandiatik, eta Euskal Herritik bada, Euskal Herritik. Eta hori guk arro asko esan aldugu. Aurten, udaran, begontzen, azkenian izan zen hor susto erdi bat arrautzakin, Javierrekin aipatu gendula aste artean, eta ez zen, azkenian ezan ezierri zen, baina, ez da, mundu hau gero eta gehiago gara, gero eta errexo da leku guztietako gauzak izati hemen, baina edo zerrez, Nik uste dut, hauekin, nahikua. Hauek bestiak binagretan etxian jarriko diot. Eta honi hoxe, tapa hemen jarriko diot, eta arroza, ikusten zua, arroz txuria, momentu batean. Hau ingo duguna da, errezetan jartzen duena da, hartuko dugu katillu batean, eta bi aukera. Erdian, katilluka da arroza eta ero muskuiluak inguruan, ero alderantziz. Muskuiluak erdian eta inguruan olako korona antzeko bat arrozakin. Zuek nahi duzuen moduan. Nik erdian jarriko diot. Eta, plater potentea. Hau, takit, lehenengo moduan, bigarren moduan. Arraia jateko beste bat. Buelta. Arroza hor alde batetik. Eta hemen arrautza jartzen badio gainean, eta ero tomate frijitxu pixka gainetik. Hori bai dela. Munduko, gaina, kurioso da, arroza kubatarrera deitzen da hori, eta kubatarrak ez dut horrela jaten hori, Izango zen hori bakizue arrautza tomatea eta ero platano frijitxu batekin, hemen dano deitzen diola arroza kubatarrera. Kuban horrela ez dute prestatzen. Eta gizeinik armatu zuen, baina niri kubatar batek esan da, han beraiek horrela ez dute jaten. Eta oin, saltza eta guzti, ez da izue ze usaia daukan honik. Eta nik hemen hori, pipermin bat, botako nik hemen. Kipula hortan, erregosten, holako pipermin punta pare bat, Ze, egizan, ero arroza iteko garaian baita, arrozari. Egia da, umeak izaten baituzu umeekin beti kontu pixkatekin ibili behar da. Ez, piperminean puntuarekin. Baina nik uste dut, bizipoz pixkat. Eta oitura kontua dira, guk hemen
eman diegu jaten, Donosti kapa antolatzen da baizu hemen uda berrian, horre ja kursoa bukatzen ari dienean aurrak, eta ni tokatu izan zai hoiei jaten ematea, eta suertatu zitzegun Etiopiako talde bati jaten ematea gaztetxo batzuei, eta haiek tabasko potea egunero ustu egiten zuten. Zezaten zuten hemengo janariak ez zeukale, zenen zaporeik. Honek ez zeuke zen zapore, hau soso da, ez da izer. Ba, gatza eta pikantea botatzen zioten arek, denei. Eta oiturak, guk Ego Afrikan egon ginenean, etorri ginen, eta, bueno, niko haindik aguan neukan esen zaporik enuela hartzen. Eta segati da, ba, pikantea asko ibiltzen dutelako. Eta hemen dauzkazue, mojojoiak, muskuiluak, dudakin gatu nintzen, gure etxean beti mojojoia deitzen zaie, eta errezetatan euskera zaiegoi bialdu nien holan, mojojoiak zorkalde, erara. Plater, erraz, merke, osasungarri eta goxua. Eta hau, hoena da, eskuarekin bat hartu eta ero arroza. Hau, horrela hartzen da, jo. Carmen, erra, Oso osua. Ni bedurra neukan, ura botatzean, muskuiluena, gazie o bitxiekia geratuko zan, baina... Erra, geratu dira. Fenomeno. Errezeta zaharren aurreneko eguna, bikain.